Roy. Retro A. Hablar y ya en sur. Retro A. Candy Sur. Hablar y ya en sur. Retro A. Candy Sur. Hablar y ya en sur. Metroaren obran sortu diren arazo larriek eta gainkostu itogarriek, Jaurlaritzak ondarren eta uren ustekabeko agertzeari leporatu dituenak modu baregarrian, proiektu honen zentzugabekeria egiaztatu baino ez dute egiten. Egoera larri honek erakusten duenez, metroaren proiektua Donostiako Ibai Marea lur areatxuetan eraikita dauden erdialdeko eta Amara Ozoko lurpea deseunkortu zeko arriskuak aintzat hartu gabe, eta ez jakintasun izugarriarekin diseinatu da gainera. Honi dagokionean, benetan kezkagarria da alarma pizten duen problematika horren inguruan erakundeek agertzen duten ilunkeria. Instituzioetan aurkezutako hainbat salaketa dokumentatuaren gaia izan baita hori. Inoiz erantzunik jaso ez dutenak.